Ariketa honen helburua aurrekoa bezala beste irakasle batzukin sortutako material digitala partekatzea da. Aurreko ariketari jarraituz, gogoratuz bigarren diseinua fabrikazio mekanikoko zikloko bigarren goi mailako ikasleentzako zuzenduta dagoen ekintzak direla, matriz egintza moduloan barruan hain zuzenean, eta modulo honen hasierako teoria lantzeko erabilgarria den materiala sortu dela uste dut. Hemen pantalla honetan, aurkezpen honetan, ikusi aldan moduan, matriz egintzara hurbiltzen gara, ikaslei erakargarriagoa izan alden edo izan alzaien gai batetik, autogintzatik. Autogintzaren fabrikazio prozesuak edo faseak zeintzu ziren azaldu genuen aurreko ariketan edo atasan, material digitala sortuz, eta oraingoan egin dudana izan da gaiari pixkat zehaztasun gehiago emanez eta guri dagokigun material lantzeko asmoz, matriz egintzan oso atal garrantzitsua dira trokelak, ez? Orduan, materia horretara heltzeko edo materia horreri aurre egiteko pentsatu dut auto baten, atal baten edo pieza baten ekoizpenak dituen faseak pixkat azaltzea, eta fase horren barruan trokelak garrantzia handia dute. Orduan, lehenik eta behin Canvak berak utzi dit, nolabait gaur goizean ikasleekin egin dudan inkesta txiki bat datuak aurkeztea, ezta? 20 ikasle izango ditute datorren ikasturtean goi mailako zikloan, eta horiei galdetu diet ze gai gustatzen zaien gehiago. Alde batetik diseinua edo beste alde batetik fabrikazioa, ez? Da orduan, aurkezpen txiki bat eman diet eta emaitzak hauek izan dira. 20 ikasletik 12 diseinu alorra interesgarriago ikusten dute eta 8 fabrikazio ingenieritza alorra, ezta? Orduan, kopiloteri galdetu diot, mentxe bertan, deskribatzeko eskumak aldean daukadan prompt honetan, deskribatzeko trokelak diseinatzeko ingenieritza osatzen duten fase desberdinak. Eta jaso dudan erantzuna hemen grafiko honetan aurkeztu dut, testuak copilotetik lortuz, eta 8 fase desberdin aurkezten dira. Eta 8 fase horietatik lehenengo laurak diseinuari dagozkie eta azkenengo beste laurak englobatuko genituzke fabrikazio alorrean. Orduan zer egin dut? Galdera honeri, erantzun honeri, zehaztasun gehiago eskatu diot. Eta bigarren galdera bat eskatu diot, galdera gehiago egin dizkiot, baina galdera bi hauek izan dira pixkat ni asetu nautenak, ez? Garatzeko, trokelak mekanizatzeko merkaturatze faseak zeintzu diren, ez? Eta orduan hemen atera zaizkigu prestaketa eta konfigurazioa, CNC programazioa, osagaien mekanizazioa eta beste atal guzti hauek. Material guzti hau, hemen ikusten danez, naiz eta galderak hasieran erderaz egin dizkiot kopilotari, erantzunak ere erderaz jaso ditut eta honek ez ditut itzuli. Gero, bai krayon, bai kopilot bera eta bai beste tresna batzuk erabiliaz testuak deskribatzen laguntzen diguten irudiak lortu ditut. Hemen krayonen pronterrean dagokion testua zehaztuz, irudiak ateratzen joan naiz, fabrikazioan egoen, hemen daude, irudiak testu horiek pixkat ilustratzeko balio digutenak, ezta? Hau da fabrikazio alorra gustokoen izan duten
ikaslentzako prestatu dudan aurkezpen edo infografiatxoa. Da, beste hau aldiz, kasu honetan, diseinua alorra gehien edo gustokoen duten ikaslentzako prestatu dudana, kasu honetan, kopiloteri euskeraz egin dizkiot galderak, eta bueno, nahiko galdera orokorrak dienez, erantzunak ere nahiko txukun atera dira. Eta aurreko aurkezpena egin dudan moduan, irudiak ateratzen joan naiz. Kasu honetan gehienak kraione erabili dut irudiak ateratzeko, zeren kopilotek eguneko irudi kopurua bete dudala esan dit, eta gero delirekin ere hasi naiz lanean, baina ez zaizkit emaitzak horren beste gustatu. Aipatu baita ere, Creative Commonseko lizentzia etiketak aurkezpen bietan jarri ditudala, eta hori hasieran esan dudan moduan, egin ditudan baliabide hauek beste edonoren esku usteko baliogarriak izan daitezke. Baita ere pentsatzen dut tresna hauek ikasleekin gai teorikoak lantzeko baliagarriak izan daitezkela, bai eredu moduan edo baita ere rubrika moduan erabiltzeko. Eta ez da zerbait gehiago astuko dudan, baina hau izan da bosta atasa honetarako prestatu dudan lana edo, besterik gabe.